Arratsalde on, ongi etorri Realaren denboraldi aurreko azken partidara, azken norgehiagoka maila handikoa. Stamford Bridgeen, Londresen arituko da. Betikan gora egiteko, zergatik azkeneko ligan 10. egin zuten eta oso urruti daude beraien ikuspuntua beste batzuek diralako, eta nik uste Realak, a ber. Oso gaztea, harrobikoak biak ere. Bai, harritzekoa da, ez, azkeneko partiduan biak batera ikustea, ez? Nik uste dut batez ere izango dela, ba, normalean Inglaterra nola Betisen aurka, eta hortxe partidako beste protagonista handia, Xabi Alonso, hasiko da bere ibilbidea Premierren, Premier Leagueen. Erne Cole Palmer, maila handiko jokalaria, goian estutzen, lerroa zeharo aurreratuta, azken ahalegina Moises Caicedok egin du, area ertzetik jaurtiketa, Ekuadorren jaiotako futbolariak, talde sendoa Remirok. Hortxe da Pedro Neto, klub bakarra dela. Erdiaketa, errematea eta ozta, ezin baloiari eutsi. Alex Remirok eta gaur Stamford Bridgeen Aston Villako jokalari ohiak Morgan Rogersek debuta duen jokalariak erdietsi du 1-0. Patja atezaina, ezin baloiari eutsi nafarrak, eta ezin hobeto ekin dio bere ibilbideari. Ez, Chelsea. Aurrera postu bat eman behar zaiola, bai. Denok gera harrobizaleak, gero beste gauza bat izaten da beti, ez? Fitxaketak egiterako orduan, noiz arte Ez galdu. Ez galdu, hori da. Askotan, azken unean, jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute erne, jaurtiketa eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Hegaletik barrualdera jo du Ander Barrenetxeak, jaurtiketa pozoitsua egin du, 7 zenbakiak, eta oinean Pedro Neto, jokaldia bizitu nahi, ondoko marratik ez dio Pedro Netok. Area barruan, jokatu zuen bere herrialdearekin. Eraso ezkerraldean, palestra, pase area barrura, abantaila osoa. Alex Remirok du jokalaria da, eta gol dexente egindakoa da. Erne erdiraketa, aldaratzea Fofanak, eta azkenean Robert Sánchezek harrapatu du baloia. Nioen hori ere nahiko du Realak. Zelaitik gora, ez bakarrik, Sucic, Take Kubo arean sartu da Japoniarra, jaurtiketa oso kaskarra. Bai, zulo bat zeukan, eh? Jaurtitzeko eta erdiratzeko aukera ere bai, azkenean lehenengo abagunea baliatu du, baloia sarean. Pasea aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, ertz batetik bestera, onik atera da Reala, oraingo honetan Morgan Rogersek gauza berriak futbolean eta Bai. Espainiako ligan datozen aldaketak, barrarekin lotuta, Bai. epaileen aldetik aldaketak egiterako hango taldea. Eta hortxe hasiko da Xabi Alonsoren aroa Premier Leagueko aulkietan. Xabi Alonsorena eta Arbeloarena ere bai. Take Kubok falta atera ezkerrez baloia zuzenean Hesira, aurrera jarraituko du Kubo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri-urdinentzat Jon Martinek egin du, gelditu bikaina Robert Sánchez atezainak. Bai, hor, garrantzia zein ematen zaion ikusi behar da baita ere, hori txapelketa beraiek erakutsiko digute. Lantaldea ondo kudeatu behar dela, minutuak eta banatu, eta hori bezain garrantzitsua lesioak ez azaltzea, honek eraso bat egin eta gero, eta aste asko izan zen zelai errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera on bat. Jokaldi loratua, Bai, azkenean baina eraginkorra, azkenean. Hiru aldiz keinua egin du, ez? Eta ez zuen, Trinkotzea, taldea trinkotzea joan zen denboraldian Espainiako ligan gol gehien jaso zuen taldea izan zen Reala, eta historikoki hori ez da aurrera egiteko. Denborarekin talde moldagarria bilakatu da. Jokoan, baina bai partida kontrolpean nahi du, markagailuan aurretik dago, pixka bat itxaron. Gutxi azaldu da erasoa, baina aukera eman dio beste jaurtiketa bat, aukera ona Realaren laugarrena dagoeneko eta. Gola, Bai. Gola, gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, min handia egiten ari dira. Iristen diren bakoitzean Matarazzoren jokalariak eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez da ohikoa eskuin atzelariak golak egitea, baina ikus ezazue berdintzeko gola Stamford Bridgeen, oraingoz albiste onak Londrestik, Reala maila ona ematen ari da. Izan ere, zuek Juanan, arratsalde on berriro ere, 1987an, Romaredan Atletico Madrilen aurka kopa irabazi ondoren, baina kasualitatea aurten ere gauza bera gertatu delako, taldeak Jose Mourinhorekin bi liga jarraian irabazi eta 50 urtez zeramatzan Londresko taldea nagusi eta gaur bezala golegile atzelari bat, Gorriti, orduko hartan, bi golak berak egin zituen. Ah, bueno, hala izango da, baina atzelari hasi dira golak egiten da ez da txarra hori. Ja, maila handikoa, oso handikoa, ezkerra, Bai, nabaritu zen, bai. Risek eta berriro ere goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe, eta Realak gola irentsi egin du, esan daiteke. Lehen zatian bezalaxe, Morgan Rogersek egin du bat eta hausekoa, bigarrena Joao Pedrok. Erraz. Errazegi, gauzak errazegi egin dira, ez? Hobeto egon behar du, ez? Gauza bada, bakoitza bere lan ondo betetzea, baina gero baita ere ingurua ondo zaintzea, ez? Laguntza asko edukitzea inguruak eta bar, baloia daukana beti. Erne, berriro ere area barruan Chelsea, beste aukera bat, ondo orain bere zutoina ondo babestu du Alex Remirok, jaurtik eta Joao Pedro. Ba, ligako lehenengo partiduan egongo direnak. Cole Palmer eta Reece James atzelariak egin du jaurtik eta kapitain lanetan. Bai. Normalena hori izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, jaurtik eta ahalegina, arrisku bizia sortzen ari da bigarren zatian, Joao Pedro brasildarra, eta lehen jardunaldi honetan euskal talde bakarra izango da gaur, Alabes. Bai, Bournemouth jokatzen ikusita azken bi denboraldietan, zoragarria zen taldea, Malo Gusto, Frantziako selekzioan ari da. Bien bitartean, Cole Palmerren saiakera, baloia langa gainetik kanpora atera da. Azken unera arte, Manchester Cityk fitxatu nahi du Mikel Aramburu. Oskarsson, pase atzera, aukerako baloia Mikelentzat. Galante izango litzateke lehenengo baloia balora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtiketa Carlos Solerrek egin du. Nola hartuko zuten Enzo Fernandez eta horregatik agian harmailetatik ere zira. Ondo, bide ona egin du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere oraingo honetan gola, jokalari brasildarrak zuloa usaindu ikusi eta hirugarrena iritsi da Stamford Bridgera. Azken txanpa zaila izango da Realarentzat. Bai. Benito, ez dakit gola egin duena daukan, o pasea egin duena daukan. Pasea zoragarria da. Bai. Movimento.